Ongi etorri guztioi Alabazan saiokoa talberri honetara. Atzera begira jarri eta 2000 urtea hasierara bidaiatzeko prest, gaurko honetan herrien bilakaera izango dugu hizpide. Debagoieneko herriek modernizazioa eta prozesu sendoa bizi izan zuten. Industria berritu, biztanleria dinamizatu eta gizarte egitura egokitu zen 21. mendeko erronkei aurre egiteko. Baina lehenengo, 80. hamarkadako azken urteetan gaztetxoek zituzten ohiko izenak ekarriko ditugu gogora. Garai hartako modak eta joerak belaunaldi oso baten nortasuna islatu zutenak. Ikerketa Euskal Estatistika Institutuak egin du, Eustatek. 1996tik 1998 urteak oinarritzat hartuta. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 probintzietan ane izan da lehenengo postua lortu duen izena. Dena den, probintzia bakoitzean izen ezberdinak hartu du bigarren tokia. Gipuzkoan Leire izenak, Bizkaian Leirek eta Nereak, eta Araban berriz Nereak eta Mariak. Mutietan 1996 arte, Mikel izena izan zen izenik aukeratuena. 1996tik 1998 bitartean ordea, Jon. Asier, Ander, Aitor eta Mikel ere askotan jartzen diren izenak dira ordea. Entzun duzue probintzia bakoitzean zein izen gailendu zen, baina gurera etorrita, Arrasaten jaiotako aurrei jarritako izenen artean zeintzuk gailendu ziren, egin apustu. Arrasaten jaiotako 8 aurri Aitor izena jarri zioten beren gurasoek iaz. Beste Seiri Markel eta beste horren beste izan ziren beren mutikotxoarentzat Mikel izena aukeratu zuten guraso arrasatearrak. Nesketan berriz, Ainhoa eta Leire izenak izan dira arrakastarik handiena izan dutenak Arrasateko aur jaio berrietan. 16 neskatxa bataiatu zituzten iaz izen horiekin, izen bakoitzarekin 8. Ane izan zen urrengoa, Seiri jarri baizioten izen hori. Euskal familietan berriz, Ane nesketan eta Jon mutiletan izan dira gurasoek beraien seme alabentzat gehien aukeratu dituzten izenak. Ezagun zaizkigun izenak entzun ditugu eta horietakoren bat zurea izango da agian, nirea entzun dut. Sasoi hartan eraikinetan eman zen bilakaera handiena, dela erabilera publikoko eraikinak, etxeak eta bestelakoak. Horietara egingo dugu eta lehenengo txipli-txapla, aritzen garen lekura joango gara, bai, asmatu duzue, bagoaz Bergarako Agorrozin igerilekura, izan ere etorkizuneko beharretara egokitzeko igerilekua berrizteko plana jarri zuen martxan Bergarako udalak. Agorrozingo igerilekuetan dauden beharrak aztertu ondoren, ideia lehiaketa baterako baldintza plegua aztertzen ari da Bergarako udala. Gaur egun 2 igerileku daude. Bata irekia, udaran erabiltzen dena, eta bestea estalia, urteko gainontzeko sasoietarako. Gerora begira baina, udalak beste asmo batzu ditu. Igerileku bakarra egin nahi du, udan zein neguan erabiliko dena. Izan ere, igerileku estaliak zaharkituta daude, eta ez dute indarrean dagoen araudia betetzen. Bestalde igerileku irekiak, udako 3 hilabeteetan bakarrik egoten dira zabalik, eta ondorioz, etekina ez da handia. Asmo berriak gauzatzeko, oraingo instalazioak bota eta estalki handi batez babesturik egongo litzatekeen igerileku bakarra egin nahiko luke udalak. Estalkia aldakorra izango litzateke, neguan igerilekua babesten eta udan zabalik. Ideia lehiaketa irabazten duen enpresak igerileku zaharrak bota eta berria eraiki beharko du. Berriak 4 eremu izango ditu, igerian egitekoa, umeentzakoa, txirrista eta ur jolasetakoa eta hidromasaje eta jakuzirako eremua. Bestalde, aldagelak, sauna, gimnasioak, errehabilitaziorako gelak, eskuaseko jolaslekua, kafetegia eta beste hainbat zerbitzu eskaintzeko asmoa du udalak. Oraindik goiz da epei buruz berba egiteko, baina 2003 urterako obrak hasita egotean nahiko luke udalak. Biztanleria mailaren aldaketa batzuk gertatu ziren, Bergara, Arrasate eta Aretxabaletan hazkunde moderatua izan zen. Etxe bizitza berriak eraikitzen baiziren eta atzerriko etorkinen kopurua handitzen hasi zen. Arrasaten ere nabaritzen populazioaren haskundea eta hemen ere ifameko lantegia bota zuten etxe bizitzak egiteko. Biztanleria gora, etxe bizitzak gora eta baita hauen prezioak ere.
etxe bizitza motak, immobiliariak, eraikin enpresak, babes ofizialeko etxeak eta etxe bizitza sozialak. Gure bailaran edozein lagunek badaki dagoeneko zertaz hitz egiten ari garen. Izan ere, asko edo gutxi, baina gehienak etxe bizitza bat erostera joan direnean, entzun dituzte noizbait hitz hauek. Gehienentzat gainera, etxe bizitza arazo bihurtu da, beste batzuentzat berriz diru iturri. Gaur egun etxe bizitza erosi nahi duenak jakin behar du 20 milioitik bera ez duela ezertxo ere aurkituko gure bailaran. Miraririk ezpada behintzat. Ez etxe bizitza berrietan, ez da bigarren eskugoetan ere. Izan ere, dagoeneko ez da bereizketarik egiten. Oin, epen botxan ez, epe erditzen bez, ez dira jetxikoz, hemen neiko estabilizatuta dago ja merkatua, demanda handia dago oraindik eta beste toki batzutan baliteke epe erdian jeistea apur bat, hemen ez, eta ez da ere bigarren eskuko etxeak ere, oraindik demanda urte batzutarako badago. Batuen bat pentsatzen badu, metik urte batzutara merketu ingo dela etxe bizitza, zoritxarrez hori ez da ezen gorrela. Aretxabaletan, Gipuzkoa plazan, aspaldiko etxe batek 27 milioi balio du. 75 metro kuadro eta igogailurik gabe. Edo Durana kalean, 50 metro kuadroko berri batek, leiorik eta balkoirik gabe, 22 milioi inguru. Izan ere, debagoieneko herrien artean, Aretxabaleta da prezioen igoera handiena izan duen herria. Dena dela, metro karratuaren salneurriaren sailkapenean arrasate da herririk garestiena. 360.000 peseta ordaintzen da metro karratua. Aretxabaletan eta Oñatin 10.000 gutxiago batez beste. Bergaran 30.000 eta Eskoriatzan 60.000 gutxiago. Soluzioa da alde batetik administrazioen interbentzioa, bai lurraz bai erosi ero espropiatuz da babes ofizialeko ero prezio tasau deitzen dien etxeak egiteko. Edo baita ere lurra kalifikatu, ze kalifikatu leke babes ofizialerako ero prezio tasaurako, eta behartu horrela iniziatiba pribatuari etxe horrek egiten. Etxe bizitza ezin dutenek erosi beraz, arazo bera izango dute aurrerantzean ere. Prezioak ez du eta bera egingo. Txanponaren beste aurpegia baina irudiotan duzue. Aretxabaletako Ibarraberri auzoaren gainean egiten ari diren urbanizazioa da. Luxua da hemen nagusi, baserri etxeak eta jauregiak ere badaude, guztiak primerako etxeak. Izan ere, udalek azken urteotan ez dute erosi etxe bizitzak egiteko lurrik, eta bailara eraikuntza enpresen paradisu bihurtu da. Eskaintza eta eskariari dagokionez, gaur egun herri guztietan ari dira etxeak egiten. Gehien bat, Arrasate, Aretxabaleta eta Bergaran. Etxerik eduki ezin eta pobrezia egoeran bizi ziren familiak ere bazeuden eta tamalez, gero eta familiak gehiago zegoen egoera berean. Udalaren bigarren proiektua saldizpen bizi diren 3 familientzakoa da esan bezala. Orain dauden moduan oso egoera txarrean daudela uste du udalak, gutxieneko zerbitzurik ez dutelako. Hori ikusita musakolara eramatea erabaki du udalak. Zigarrolako pilotalekuaren ostean, Antoñanatik gertu dagoen udalaren jabetzako lur zati bat erabiliko da egitasmo honetarako. Aurre fabrikatutako 2 etxe ipiniko diraan. Saldizpeko 3 familiek alokairu bat ordaindu beharko duten etxe hauek erabiltzeagatik. Alokairua, pobrezia planaren bitartez ordainduko da. Mota honetako etxe batean dutxa, komuna eta antzekoak izango dira. Beste etxean zer egongo den berriz, familia bakoitzak erabakiko du. Familiek dagoeneko sinatu dute kontratua udalarekin, beraz, han bizitzen hasteko bakarrik aurre fabrikatutako etxeak heltzea falta da. Egoera hau behin-behinekoa izango dela jakinarazi du udalak. Meatzerrekako kanpalekua egitean musakolako kokagunea desagertu egingo da. Ordurako 3 familiek ez badituzte etxe bizitzak lortu, Meatzerrekako kanpalekura joango dira, etxea lortu bitartean. Era honetako proiektuek zerikusia dute gure artean geroz eta gehiago agertzen ari diren etorkin pobreekin. 3 familia dauz, Saldizpen, 2 portugez eta erruman familiaren bat. Hauek arrasaten dauz erraldoturik edo enpadronaturik,
Orduan daukate gu dauzkagun eskubideak eta egin beharrak berdinak. Integrazioa apurka doia, bere emaitza positiboa lortzen ari dira, eta iritsi da momentu batetan Zaldizpeko kanpamentua edo estako baldintzak minimoak ere ez. Errepideetan ere izan zen aldaketarik. Esaterako Eskoriatzako industrialdean sortu zuten biribilgunea. Gaur egun oso ezaguna den biribilgune hori. Gaur arratsaldean auto ilara luzeak egon dira Fagor ederranparean. Izan ere, trafiko handiko errepidea da eta inguruko lanek oztopatu egiten dute autoak harin ibiltzea. Biribila egiteko lanak azaroan hasi ziren eta aurrera doaz. Honek etorkizunean egingo den autobidea eta Eskoriatzako industrialdea batuko ditu. Gainera, Aretxabaletako autoek ere hortxe izango dute autobide berrira joateko bidea. Tartean baina arazo asko sortuko dira errepide tarte honetan. Kontua da, autoak abiadura handira pasatzen direla eta orain ezin dela lasterka joan. Eta horrela beharko du izan urte amaiera arte behintzat. Atzo Iunkara partean zabaldu zuten biribilaren lehenengo tartea. Gaur berriz, goizaldean, Seiterriak aldera istripua hartatu da, eta eskerrak zauritu larririk ez dela izan. Dena den aurrerantzean kontu handiz ibili beharko dugu hemendik pasatzerakoan. Lehenengo istripua izan da gaurkoa eta biribilean lanean ari direnen arabera ez da azkena izango. Arratsaldean hartutako irudi hauetan nahiko garbi ikusten da istripua izandako Seatinka autoak hartutako bidea. Ez du bihurgunerik hartu eta zuzen joan da zulora. Zorionez, ez da zauritu larririk izan. Gizartearen aldetik ere, hezkuntza eta teknologia arloan garapen nabarmena izan zen. Gero eta hezkuntza eskaintza zabalagoa zegoen eta horren adibide da, Debagoieneko lantegi eskolakoek Antzulako Olaran etxea zahar berritu zutela, ikasitakoa praktikan jarriz. Olaran etxea zahar berritu duten langileak dituzue irudietan. Debagoieneko lantegi eskolako ikasleak, hain justu ere. Eurek egin dute lanik gogorrena eta Olaran etxeari itxura berria eman diote. Ez da ordea lehen aldia horrelako lan bat egiten dutela. 1985etik 1987 Arrasateko enpresa ekimenerako zentroa eraberritu zuten. Eta 1987tik 1989 Oñatiko Olakoa dorretxea. 2000 urtean berriz Olaran etxea zahar berritzen hasi ziren eta abenduan amaitu zituzten lanak. Gogorra izan dela esan digute guztiek, baina oso harro zeuden egindako lanarekin. Apurtzoa bai, baina ni obra hontan gure nahuena zen ikastea eta mordua ikasi dute oso ondo etorri jat. Gauza batzu zeukien bere arazua, beste batzuk ez, beste batzuk zairrexak, baina bueno, azken finien aurrera fanda gauzia. Denetik egin behar izan dute Olaran etxean, hormak, ateak, leihoak, egurrezko ogitura eta elektrizitate sarea. Hau da, hutsetik hasi ziren eta instalazio elektrikoraino iritsi dira. Lan eskaeretan ere gorakada izan zen, pentsa, Fagorren 3000 lan eskaera jaso zituzten eta 275 lagunek lortu zuten lana. Guztira 275 lanpostu izango dira. Horietatik ia 25 gurasoek seme-alabei utzitako lanpostuak. Bazkide berriak 5 lantokitan banatuko dira. Gehienak Fagor Elektra tresnetan hasiko dira lanean. Dena dela, elektronikan, kopresin, Fagor Industrialen eta Fagor Automationen ere izango da lanpostu berririk. Orain arte, 3000 lan eskaera inguru jaso dira kooperatibaren pertsonaleko departamentuan eta ostiralean bukatuko da kurrikulumak aurkezteko epea. Gutxi gora bera bai. Hortik 3000 inguru, hortik egiten dugu gutxi gora bera seleseino bat posibilidad daukatenak hor sartzeko, eta gero geure asmo izaten da hori bukatzen danean, idatzi bat bialdu bakoitzari, prozesuan interes dakoin ala ez. Eta horrekin gutxi gora bera egiten duguna da murriztu apurtxo bat poblazioa. Langile berriak hartzeko prozesua urriar arte ez da amaituko. Tarte honetan, hainbat froga egin beharko dituzte langileek. Irailean, bazkide berrien lehenengo zerrenda kaleratuko da, eta ondoren, iradokizun edo erreklamazio epea zabalduko da. Pentsatzen dugu gutxi gora bera, irailean inguru gai izango garela hori argitaratzeko, eta gero zabaltzen da erreklamazioko epe bat. Erreklamazio hori, gero, emuten diegu erantzuna, eta horren araberan
behin betiko zerrenda publikatzen du. Bazkide berriak urtea amaitu baino lehen beren lanpostu berrietan izango dira. Naturari dagokionean ere aberatsa da gure bailara. Nork ez du, Harrikrutzeko koben inguruan entzun edo hauek bisitatu, bajakin gaur egun dena 25 urte dela jarri zutela martxan. Ikusi. 80. hamarkadan jaio zen Harrikrutzeko koben egitasmoa. Eta 2003ko abenduan hasi zen gauzatzen. Jarraipen batzordeak argi berdea emandako urte berean. Araño heltzeko bideak zabaltzen jardun dira 9 hilabeteotan. Eta bideak irekita, kobazuloaren sarrera artifiziala egiteari ekingo diote 10-15 egun barru. Turismorako egokituko duten ibilbidetik gertu zonalde arkeologiko oso garrantzitsua dagoela kontuan izanik, aukera ezberdinak aztertu behar izan dituzte adituek arkeologi gune hori ez kaltetzearren. Hasiera baten, zonalde arkeologiko hori zuntzitzea izen basan asmoa, kobako sarrera hortifan basan, gaur egun indana da pixkat beste proiektu berri bat, faktiblia bebai, eta pixka zonalde arkeologiko hori alde batera utziz, tunelen bitartez, arrokako tunelen bitartez, barne kaldera sartzeana. Kobazulora sartzeko tunela 12 metro luze da. Eta zati bat 8 metro ingurukoa Arkaiz barrutik joango da. Tunel hori igarota 500 metroko luzera eta 50 desnibela dituen ibilbidean murgilduko gara. Aurkikuntza espeleologiko, arkeologiko eta mitologikoak ezagutzeko. Lehengoko tramu hauetan agertuko dira espeleologiako hainbat eraikuntza, estalaktita, estalagmita, gursak eta olako eraikuntzak. Pixkat espeleologian oinatin izan den historia azalduko da. Eta gero barruago, naiz eta bertan galeria honetan aurkikuntza horreik ezin, bai izendia harrikutzek berak 14 kilometro, harrikutz gezaltzak berak 14 kilometro dituzte. Orduen bertan indako aurkikuntza arkeologikoa azalduko dira, ez? Paleolitikoko lehoia, hartzak eta beste hainbat animalienak. Argilokoak, ahotsak eta irudiak erabiliz erakutsiko diete hori guztia bisitariei. Eta horrez gain, ibilbide ondoko zonalde arkeologikoan, lehentxeago aipatutakoan, indusketak hasten dituztenean, lan horiek nola egiten dituzten ikusi ahal izango dute bisitariek. Eta naturak emandako altxorrarekin eta kultura kontuekin egingo dugu aurrera. Izan ere, Antzolara kultura eta aberastasuna ekartzeko asmoz, interpretazio zentroa eraiki zuten. Telleria etxeko beko solairuan eta sotoan kokatuko dute larrugintzaren interpretazio zentroa. Maiatzeko azkeneko osoko bilkuran onartutakoaren arabera, 97.000 euro ordainduko dizkio udalak eraikinaren jabe den eta eraikin horretan etxe bizitzak egiten diharduen Jaime Telleriari. Beko solairuan eta sotoan kokatuko dute zentroa. Guztira 175 metro karratu izango ditu eta jarduera kulturala eta lanekoa uztartuko dituzte bertan. Lehengo zarrako jarduera zarraura, kulturalki berriz ere gaur eguneko belaunaldiari erakartzia. Eta izatea berriz ere aktibitate bat, nahi badezu kulturala bakarrikan, baina baita ere jarduera lanekoa eta jakindori eri berriz elantzia. Artesanuen bidez, edo ez museo bat soila bakarrik, o interpretazio zentro bat bakarrik, baizikan, hoi da, berriz ere, aberastasun hori, kultura hori berriz ere herrira ekartzea, Antzolara. Josu Tellabide etnologoa da interpretazio zentroaren proiektuaren arduraduna. Proiektu horren arabera, beko solairuan besteak beste honako guneak egokituko dituzte. Harrera, tailer didaktikoa, larruarekin egindako produktuak, larruak eta larrua lantzeko tailerra. Sotoa bestalde, larru ontzeari dedikatuta egongo da. Han ikusi ahal izango dugu larrua ontzeko prozesu osoa zelakoa den. Josu Tellabidek zentroaren edukiak eta lokalaren banaketa ez ezik kudeaketaren gaineko proposamena ere egiten du. Bere proposamena da artisau baten eskulagatzea zentroa. Horrela, artisau horrek larrua landu eta egindako produktuak hantxe bertan salduko lituzke eta era berean, zentroko gidari lanak ere egingo lituzke. Larrugintzaren zentro bizi bat lortu nahi du horrela Tellabidek. Larrugintzaren interpretazio zentroaren proiektuko arduradun Josu Tellabide zentroaren helburuetaz mintzatu da. Antzolako historia preserbatzea, ez bere kultura, bere nortasuna,
eta izan zuen iarduera preserbatzia historian. Pixka bat kontatze genuen, nola hemen sortu ziala larrugintzako iarduera 18. mendearen bukaera aldera. Arduradunek egindako aurreikuspenen arabera, 2009 urtean jarriko dute martxan interpretazio zentroa. Telleria eraikinaren lanen araberakoa izango da irekitze data, datorren urte amaieran etxebizitzak eraikitzeko lanak amaituta egongo direla espero dute, orduantxe hasiko dituzte zentroa egokitzeko lanak. Interpretazio zentro horretatik asko ikasi dugu denok ere, baina ikastetxeak izan dira eta dira guztion formakuntzaren oinarri. Auzoko lokal batzuetan klaseak ematen hasi eta gero eraikin berria estreinatu zuten Arrasaten, Musakolan. Eta Arrasatetik Aretxabaletara egingo dugu, izan ere herria bisitatzera datozenak eta Aretxabaleta ezagutzen ez duten askok ez duten jakingo plazako eraikin nagusia ez dela udaletxea. 12 eta 16 urte bitarteko gazteentzako Kurtzebarri eskola dela baizik. Eta nola ez, pantalla barruan gurean ere izan da bilakaerarik. Lan lekutik hasi, gailuekin jarraitu eta pantailan ikusten dituzuen lankideetara. Batzuk izandakoak eta beste batzuk oraindik etxe barruan lanean dihardutenak. Telebista, prentsa idatzia, irratia, zen olako aldaketa izan duen goienak. Hori bai, ardo onak bezala urtea pasala, are hobeto gaude. Hurrengo arte!